Kontu da orain kudeaketa batzorde bat eratuko dela, kudeaketa batzorde horrek eukiko leuke udalan funtzionamendua hurrengo udala hauteskundeetara arte, osatuta egongo liteke 11 pertsonangaitik, 8 bat bi PNV eta bat EH Bildu, hau da azkenengo udala hauteskundeen emaitzen araberako osaketa izango litzateke, funtzioa eukiko leuke udalan funtzioa esan bezala hurrengo udala hauteskundeetara arte, alderdiek etorteko direzelako. Buru euki dugu gaurko egunean, gaurko ospakizunean, gaurko zangoa pasatzera, sorpresarik ez izitera, biertik aurrera ipiniko txegu burue kudeaketa batzorde horreri, hauteskundeak eta gaur gelan entzun dugu agian elegitea egongo litekela, kudeaketa batzorde hori elegitea egotekotan, bizi iraupen luzeago bat eukiko zauen, ebazpen juridikora arte, ez dugu ikusten inondik inora, probabilidade gitziz, ez deko zentzurik, eta horrengo urtean hauteskundetan, 1000 biztan lego boskatu barik, eskubide urraketa hori onartuko gendun. Ez dut uste, ez dugu espero elegiterik, esan bezala jasangarritasun ekonomikoa guztiz bermatuta daukagulako, eta espero dugu kudeaketa batzordea eratzie, udaletxeko lehenengo harritxoak ipinten jutie, erronka berriei eusti, ikasi, eta kudeatu gure herria. Guri berdinako, egoitzan, plazan, tabernan, eskolan, frontoian, biltzearen agitzienekoa da. Bildu izin gara kalean ere, eta lortu dugu onartino iristea, beraz, hori ez da inporta. Egingo dugu udaletzi, aurrekontu bat badago, aldundia behatzaile moduen egongo zan, eta hor galdakokin baion beharko ginateke adosten trasbase hori egiteko, aldundia medio eta bar. Kuestinoa da, adibidez, kudeaketa batzorde hori erregistroan gelditzen bagaituzte, ze baldintzetan kudeatuko zauen herri, ez? Hau da, zentzorik ez gendu neukiko, beraz diru laguntza eskasa eskatuteko aukera, eta ez hori bakarrik, esan bezala hauteskundetara aurkezteko aukerarik ez, eta bar, ez? Orduan espero baldintza egokienetan kudeatzea gure herrie, borondate politikoa mai gaineratzea, errespetatzea gure erabakia eta erabaki politikue, gure erabak ditugulako, betetze ditugulako, eta aurrera egiteko edozein txikikeriek azbe, pillo egingo dugu, segaldako kinoiz ez dozko emon lar.